Musika banda prest badau, Olentzeroren abestia lehenengo. Olentzero, handikatzetik beha bestu dabe. Ikusten dozu zenba jente dauen? Bai, ikusten dut. Posik, ez da? Bai. Bueno, ba. Beitu, Mari Domingian. Eta orain, musika bandak Mari Domingiren abestia joko dau. Eta hori be, ersaietan ibilizari, baina honepai bier dau fuerte abesti, ez da, Mari Domingir? Bai, zerezakit, paielu izango da edo zer, baina ez dut ondo entzuten. Ez da ondo entzuten, Venga, ba, musika banda prest dauenien. Mari Domingi, zer iruditu jatxu? Oso ondo, entzun dut. Gainera gero eta jende gehiago dakin nire abestizia, así que oso ondo. Bueno, ba, datorren urtera arte, hasibiko sarie, jarraitu bierko dozue, ensaietan Mari Domingiren abestia bebai. Eta abesten saioen bitartien ikusi dut jente asko ordueri begire. Orduen, beste bari bukatu egingo dugu, eta betiko moduan, urtero egiten dugun moduan, ezin dugu bukatu Olentzeroren
mesua entzun barik eta Mari Domingiren mesutxoa bebai entzun barik. Orduan, nori izango da lehena? Zuzeu? Bai. Venga, ba, Mari Domingi. Bueno, gogoratu, familiak eta lagunak batzen diren aro honetan, gehien faltan botatzen ditugunak, asko botatzen dugu zela falta eta gehien oraintxe gogoratzen gara euretaz. Beraz, musu handi bat, etorri sarien guztioi, hemen ez dagoezen guztioi, eta errepidien zagoezen guztioi. Mosu bat danoi eta hurrengo urte arte. Txalo bat, Mari Domingiri! Bueno, olentzero, ensaiak dozu mesua? Hainbeste buelta emon dotxaso zer esan hemen Durangoko ume gazte eta helduei. Entzau dozu? Bai, eta nik uste dut oso hitz botako ditut. Gaur, ondo jan, ondo edan, eta lagun honak izan, umiek oso goiz oera, eta helduek goizeko beratziak arte parranda galanta bota. Zorionak! Txalo bero bat, olentzero eta Mari Domingirentzat. Datorren urtera arte, esango dotxau agur edo gaur gabaz, ez dakit nonok ikusiko dauzen, zuek txintxo bera, bale? Orain jakin daizuela, hemen behan egongo diela zuekin argazkiak egiteko, bale? Eta gero, ziztu bizian, zuen lan egitera, bale? Eskerrik asko olentzero eta